Nire kamara da, ez? Bai. Produktu harinak eta salseo puntu badaukaten olako programak gehiago baritugu Euskal Herrian. Nerarre bat urria lehenago. Ni sentitzen naiz, Terelu Campos. Claro. De repente es como, ve ahí da la pizkatu borrego lehenengo. Oida. Amaian portalian, bairunea jutea zu, kaietan azjantzita, barkamen askatzea Amaiari. Eski Malenen bizitza da. Nahiko Espainiarra Bai, ikusten dudala, vale. baina Bai. zuek imaginatu dela Aha, adibidez. Ostra. komentatzen dugula, Hor liauko irakita litzake. daudela, ze pasa den haien artean, tal. Ostras, niri hor bai Claro. ingo litzaidake pertsonalki apur bat Bai. gogorra komentatzen. Aristoteles, Maciel, Tamara. Nortzuk izango lukete polimaitasunezko harreman bat haien artean. Kainakai. Pentsatu padegitas a dos novelas zuak ia zintzun bidez izan. Eskurriat. Oh, Bai? wow! Bai? Peta. ¡Hombre! Con todo mi cariño. Belén Esteban, un beso Ba, telebizan ikusten ditugun bezala. Egia asko edate dutela. Datorren urtean, eskontza. Denok ezagutzen den pertsona. Badakit! Ai! Ezin da esan, Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan zabez. Kaixo, kaixo! Good morning! Good morning, get ready with Malden and Aitzi! Egun batean egin behar dugu blog bat. Get ready? Ez, blog bat, oro Gure egun egunarena. erakusten? Bai, nola esnatzen garen benetan zabeiz grabatzera etortzeko, nola grabatzen dugun. Bai, pintxantzatzu. Nik ikusiko nuke. Bai? Bai. Ostra, berez, zada, altzau, preparau, eta ona etorri tamen sartute egon 24 ordu. Ez, baina tartean, gonbidatuak, Bai. egiten dugun, argazkiak atera eta pegatu, oianek nola Bintxantzatzue. egiten duen lan. Oia, bentsantzatzu jente interesauko leku isola? Nitzak isola? A ber, oianek. Bai. Vale. Bai, Bueno, pereza hori ematen zeleke du. kontenido esklusibu sare sozialetako. Hori igual ez dakit, baina... Igual viajen bateko bloga, igual bai. Gauzia, atzenengun baionan plantea usen duen desana. Eske egitxe esan, oporta disfrutu eta etorrena. Ja, eske hori egia. Eske, alperguri moten dau gero. Baina hurrengo igual. Nire gustatuko litzaidake blogak egitea, Eske Bai. kontsumitzen ditut blogak orduan, eta envidia ematen Bai. didate, envidia ona, por supuesto, blogak egiten dituzten. Niri TikToka geixa. Baina gero diot, zeba, ematen dit beldurra igual jendeak nire intimidade gehiago ikustea, Dudaipe barik. nire espazioa, eta... Bai. Dudaipe ematen dit barik. beldurra. A ber, eta gero aparte, ez dakit, osea, igual biherreko aitzaki bat bada, bale, baina nire egunerokotasuneko bloga, esatot. Zer daukat kontatzeko. Osea, ez dauketa inbizitza, nitzako bada interesanti, baina beste Ja. irakusteko. Baina ez da inbeste erakusteko nahia, baizik eta sortzeko nahia. Da, como, Bai, eta orain hori bai da plano hau edukixe. egitea gustako, eta gero orain estena, sekuentzia hau dena delakoa, bai, ez dakit. Badau lestiko neska bat, niri TikToken asko agertzatena, bueno, nik betidanik ezautzot, nire eskola bardin ikesi da belako, janiatxo ditzen da TikToken blogak eitxotxu, euskarazko edukixo sortzen dau, bideo batez, Bagin gomendatzen horren. zuet. Bai, Bai, ez? Ola, fuerte hitz egiten duen neska bat. bai, jentik ezagozte zure mon eitzen dau berbat, anik ezagotziet. Ez. Oso diferente itxogu, baina, bueno, ulertzot igual gure sonako estan batentzako antzera itxogule. Claro, aulesti, bere Aulestiku aulestikoa da, da. bai. Vale. Arek blogak eitxotxu adibidez, eta Bai. horrekon justo iguala esan, jo, txarto sentitzena, zizteuket olan super gauza diferente, ikusan iregunek antzerako di, baina bezka hoxea da, buena, eta hoxe erakusten dau. Andrea González adibidez, Andra González Bai. blogak eitxotxu. blogak egiten, bai, baina ditxo. espalditik, 3 urte edo. Blogak ja, ez ditxoaz ikusitxoaz, ba, erakusten, ropi, edo igual Baita ere. belarritxekuen sozer, edo komentetan realitin bat, hori Baita ere. ikusiot, baina blogak? Gero, eduki sortzaile askori, edo batzuei behintzat pasatzen zaie, igual ez daukatela ezer kontatzeko bere egunean, eta hortaz, bloga egitearen aitzakiarekin batera, Pentsau. gauzak egiten hasten dira. Osea, Ja. bada, ez eguna romantizatzeko modu bat, baina bai derrigortzekoa de, bueno, pues gaur pasabar nuen egun osoa etxean, ez daukat plan handirik, etxetik Baina- egiten dut lan, baina blog bat egin behar dudanez, gaur hasiko naiz kuadro bat margotzen. Bueno, a ber, guri behinoz pasau izeaku, pentsau izegule, jo, alperguri motosku, ebentonta jutik, Baina, baina, Lana da. evento horta juti, gutzako dabe bai, ondo pasetik klaro baietz, aizialdixe klaro baietz, baina horko edukixe gero, amen kontetako. claro, hori lana da, guk Hombre. edukia sortu behar dugu. Bueno, zelako grasixisten,
Zeitfesten ixe. Berriro publizitate egin diogu. Bueno, datorren urtin esazteko gure entradakin. Ixe ez ginenin sartu bertako jai pribaure, eta esan gauntzen pertsona bati. Gu, edukixatata gatoz, así que sartu biko gauna. Egia da, ez barkatu. Guk ez genion esan pertsona horri. Oianek esatzen. Ze pasa zen malen? Gu, Bai. zeitfestera berandu heldu ginen. Bai, bakit ze kontako zuen. Bai, Eta- Gene nahi kontau, baina bale. Hombre, ez dugu izenik esango. Vale. Besteen intimidadea respetatzeagatik. Heldu zen gure ezagun bat, Bai, bere arrebiaz. bere arrebarekin. Claro. Eta ezagun hori, heldu zenean bere arrebarekin, esan dugun pertsona honek esan zion mutilari. Pasau. Eta zu, arrebigaitxik, zue pasau, zu benetan zabizeku? Literal. Eta ber, gauzatxu bat esango zut. Ez zeuken, ez zure itxuraik, ez nire itxuraik, ez oianen itxuraik. Zero. Bueno, total, entzulian galderiaz jongo gaia. Entzulian galderia, bai, porque aipatu dugu kotilleoa eta aitzaki ona da esateko urrengo gonbidatuak Hombre. ondo ezagutzen duela kotilleoa. Oso ondo. Bitxu, niri prentzarrozi guzteat, Guzti gustatzea. Asko guzteat, Eta Euskal Herrixen bada prentzarrozi euskeraz eitzen den pertsona bat. Bueno, gube baga. Bai. Baina, bada beste bat, dana erregi, nitzako prentzarrozian erregi, eta da Ales Padilla, gaur bertan eukiko gule hemen kotileuk eta bombazu kontetan. Aurrera zotzuet, bombazo bat badauela, bueno, bat, geixadaz. Geixa. Baina amaieran potolo bat. Potolo bat. Beste ez? Ez que beste hainbat potolo daude ere bai, Ja, Bai. ja. Kontatu ditu gauzak. A ber, ari gara, osea, ja grabatu dugu entrevista, bale? Bai, Sarrera ari ja grabatu gara grabatzen ondoren. Beraz, entzularen galdera entzungo dugu, Gontzal Dorronsorok bidalitakoa. Kaixo neskak, hau da nire galdera. Zein da Instagrametik jaso duzun mezurik edo proposamenik araroena? Eskerrik asko, Gontzal. Eskerrik asko, Gontzalito, mozitxu bat. Eskerrik asko. Eta bueltan gurekin izango dugu, kotilleoan abila, Alex Padilla! Oikoak diren izen eta bizenak ditu, baina ez dago bera bezalakorik. Bueno, bai, futbolari famatu bat. Futbolari hori ziur ezela EH1 publizitatea ikasten hasi, ez eta Bartzelonara Erasmusa egitera joan. Irratizalia, Radio Euskadiko Bulebar saioan eta Gazteako Gu saioan entzun dezakegu, bai eta bere Instagramean. Galdetegiak eta istorio dokumentatuak partekatzen. Pop kultura espainiarreko ezagunenekin bidaiak eta lana konpartu ditu. Salvame edota Soy una pringada eta gaur egun ere San Bingo musikalaren aita da. Txikitatik showa gustatu izan zaio. Aspaldiko euskara okea ene bateko saioan dantzan eta kantuan ikusi genuen, bere anaia Rebekin batera mikrofonoa eskuan. Geroztik saltxa, martxa eta mikrofonoa ez ditu galdu. Gaur benetan zabizen dugu, kotilleoan oso abila Alex Padilla! Me politxe rima hori, Kotilloan abila Alex Padilla, oza, asko gure ez da Ez bertsolaria izan nintzen. Eta aparte, kotilloan abile, kotilloan erregi eta prentsarrosako Eta kontsumitzailea. Hombre, eta gu. Uste hori askotan gertatzen da, hemen Euskal Herrian asko kontsumitzea. Hombre, Telecinco geixen hemen ikusten dela non ezaben. Hemen Euskal Herrin. Asko. Hombre. Reality show Igual fiko hau seguru. EITB-en esatea ez da proposena. Bai, Ez da proposena. aproposa da, ze, haizu, hemen jende asko da, nik zuen kontsumitzailea naiz, eta jende asko esan du horrelako salseo edo programa harinak ere inbarko liratekela EITB-en. Badaul nolabiteko mugimendu bat oain, La Pantoik esan zuen horrekoan gaztean, bai. Iban Garziak ere zuen podcastean ere esan zuen, Bai. nire kamara bida, ez? Bai. Produktu harinak eta salseo puntu badaukaten olako programak gehiago baritugu Euskal Herrian. Ya está. ETB, Esaio. deitu. Total, reality bat behar da, eta malen izan behar da aurkezlea, Bueno, a reality ver. hortako aurkezlea Iban Garziarekin batera, esako dugu. Bueno, a ver, reality bat eitzen bada, nik aurkeztu jubot izen bida derrigor deligoteo. Edo zein reality beneuk aurkeztuko. Izen biko litzake deligoteo. Nik proposamen badaukat zuetako batentzat. Ia. Baino, hemen jaipa sortu behar da, Vale. gerorako utziko. Bai, claro. Vale. Hola, ia, gure entzuliak edo podcasta ikusten duten entzat beti amu bat utzi behar da. Vale. Orduan, gaur gauzatxo geratuko dira hemen, zuekin edo zuetako batekin. Hombre. Vale. Adi entzuliok, ze igual, zerbait komentatu dezakegu. Vale. Vale. Bueno, ez, igual ez, oza, zerbait komentatuko dugu. Vale. Eta akaso, behar bada zuetako bat, protagonista zeniteke. Vale.
Ia, baina, bale, itxoik da. Baina gozat, aukero esango zu edo on jaztu esango, ez? Aukerorako itxiko gu? Gerorako, Baina- hemen hauen pixkat jendeak kontsumiten Gai barra. gehiago sortzeko. Vale. Hau guk dakigu. Ez dakizue. Vale. Hau, Osea, ez da anekdota proposamen bat da? Proiektu proposamen bada. Ai, ama. Ai. Eta pixotako bat da bakarrik implikaute? Ja, Bai. hori feo, Ez, lasai. Ai, ke pena. Ez, gero, ulertuko dezu ez zergatik. Vale. Eta nik uste gaina bestea ados egongo da, erabaki edo proposamen honekin. Vale. Hortziko dugu. Vale. Bueno, Ester baina niña, guazen hasta Ales? Bai. Zeuaz. Bueno, Ales, Zeuaz. Alexander, Padi, Alesito, Ales Kalestrik. Bai, osea, bai, Zelanza? osea, oso ondo, oso pozik, hemen otea, ze egia da asko entzuten netela eta zuen podcasta. Bai. Eta iluset asko etezian, egia esan duna, irugarren denboraldia, osea, hauek iztiate, osea, hori ikusten dut argazki pila, nik ikusten ditun gonbidatu pila bat, eta zan como, De qué van? vale, nerarre bat urria lehenago. Bakizu zeran pixkat, ni sentitzen naiz, Terelu Campos, Claro. eta de repente Carmen Borrego Claro. leire izango bali bezala. Zaron de repente es como, ve ahí da la pixkatu Borrego hain, lehenengo. hoi da. Bertzea zarun nigatu naiz, oain como, vale, bai, hasta, pasala dila, oain, nire arre bat, gero ni. Ez, oso gustoa, oso pozik. Bai, que bigarren sekulako- padixesa. Hoi da. Bai, sekulako lista de espera izaten dugu hemen, eh? Kristona, Bai, eh? Bai. Gaur egun itzela. Bai. Lista luze bat daukat. Normal. Ez gaina gira oso elkarrizketa onak egiten zuela. Zuzet atatzen zuela. Bai, Bai, gonbidatu hon, beste aurpegi bealdea. Ja, egia da kabinatxo honek badaukala zerbait. Osea, Bai. hau da, hemen sartzen zara, eta askotan gonbidatu askok Gauza kontatzen fuerte dizkigute kontatu, ez? gauza batzuk, Bai. ni pentsatzen, konsiente da, ze kontatzen ari Ez. zaigu, porque ez gaitu ezagutzen berez. Ja. Eta ez dakita espazioa edo konfiantza ematen diegula, baina... Izeleke mix bat, derrepente hemen sartzen dile, bueno, eta gero askotan pastako bai, kamaratzin, Hombre, es azte gaela berbetan, da, karo, batzutan sentitzega psikologa. Eta askok, ez dago piztuta, eh? Ja, Ja. de hecho, nik askotan esatet, osea, hemen kontatzen ditugun gauzak kamaratik kanpo edo mikrotik kanpo, esatet, eskerrak ez da on grabatzen ze. Baina lasai, Euskal zentzu Herria hortan, ongo zan. Ai, esan diguzu hasi aurretik, Bai, gauza behin izan zenuela mobidatxo bat, Nola guk dakit? hemen izan dugun gonbidatu batekin. Bai. Ai, kontau, pitidi A ver, pirito. eskerrik asko, ez? Pizkate, movida hori gehiago. Bai. Ez, a ver, egia da, gu saioan adibidez, bai saiatzen gala pizkat baita, ni hor kolaboratzaile bezala nabil, Bai. eta leheno komentatzen genuen, salseo edo Bai. produktu harin horiek, ni hoien oso fana naiz, eta bai gustatuko litzea daikela askotan, Euskal Herrian ere, haizu, modu duin batian eta gauzaiek lantzea, ez? Zeba ezin dugu egin, Claro. salba hemen moduko bat Euskal Herriko pertsonaiekin, ze badaude, egon badaude, eta Euskal pertsonaiak badaude. Claro. Realitietatik atatako pertsonaiak, zuek, Jende famatua. hoi da, eta badao, eta orduan, karo, egia da Euskal Herria ere oso txikia dela, bai? Eta orduan, karo, zuk batzutan anekdota batzuk kontatzen dituzu, zure, edo evento batea jungalako, de hecho, evento horretan zu ere zonden, baino elkarrezta batzuk iten, sagarrategi baten. Sagarrategi baten. Vale? Orduan, karo, zu hastezea gauza kontatzen, eta irratian uste duzu inork ez zaituela entzuten, nik, Claro. Ibon Talainek, oza, nire laguna Claro. Ibon Talain, da como, Bai. kasi kuadrianengo bagina bezala, bai, bakizu, bera, ikusi Bai. nozak izin, tal. Karo, gero kontatzen zema jentek entzuten duen Claro. gaztea. Claro. Horrentzan, como, komentario bat inun, Vale. Euskal artista oso ezagun baten ingurun, Bai. hola, zeharkako komentario bat, eta gero entratu nintzen etziola grazia askorik egin. Berak entzun zuen, Bere familiko batek entzun zuen, bere esan zion, eta gero nik barkamen publiko Vale. batzuk eskatu nizkion, baina, karo, esan zian, joe, eskatu dizut ezer ez esateko, eta zu gaina berriz esan duzu. esaten ez du. Bueno, hor zertan joa, karo, guzaiatzen gala pixkat, salseo, sano batiten, porque nik ez du inoiz beha mintzeko. Claro. Da batez ere, aizu, komentario bat itezu, guk hemen igual gaur ingo ditugunak bezala, Bai. baina ez dakizu, pertsona bat mindu dezakezun edo ez. Eta orduan, nahi pixkat, arriskutsua iruditzen zait, edo pena mateit, Euskal Herriain txikia izatia, ze denek ez dute show businessa guk bezala Claro. ulertzen. Claro, Ulertzea zuen, claro. kode batzuk daude, fantasia kode batzuk,
zenik ez dut irabazten irratian komentario gaizto bat iteatik. Ez dut inor mindu nahi. Bai, ez da zure helburua. Ez diate gehiago Claro, batzen. claro. Oiteatik. Baizik eta iruditzen zait, bueno, salseo puntu hori ematen diola kontakizunari, ez du bantzule bezala kriston edukia. Baina, klaro, hor arriskutsua da, eta orduan horregatik esatik zait, Euskal Salvame bat edo, izango zala, mundiala. Salbanazazu. Salbanazazu. Nik izan badaukat. Zein. A ber, Claro, hoi igual gero lapurti digate, baina ez esan gizu. jarri pitido, bestela? Nere programa izango da, salda badago. zela izango litzake, salda badago, asko guzteate. Osa, miruan Bai. abestia bezala, lehenagotik ja izena. Salda badago. Oso ona. Buah, Super euskal tipik, oso ona. baietz. Oso ona, salda badago. Da, tipo, nola... ETV, salda badago. Salda badago, deitu. Aspaldi bat zegoen loratza, nola da? Sogine laratza. Sorgin laratza. Da, tipo, vibra hoiek, ez? Bai, bueno, izan ezake pixkatola kutsu, bueno, batez ere entretenimendua. Bai, entretenimendua. Zen beti esatet, eta zuek hemen entretenimendu baita zue, eta gaina bera, nik bi maizu izan ditut entretenimenduan hemen Euskal Herrin. Nortzuk? Bat, Claudio Landa, Ah. eta zuk Bai. eta beste Ibon Fernández. Ah. Netzako biak dia, nire entretenimendua, nik bezala, entretenimendua nik bezala ulertzen dutenak. Claudio Landa netzako da, telebistako netzako hemen Euskal Herri mailan profesionalik onena entretenimenduan. Zorte asko ukiet behakin baserriako debatean Bai. anitzalako, eta gero baita egunak egin duen, orduan beti zuzeneko saiotan, eta netzako da maixu bat entretenimendua egiten. Eta Ibon Fernández irratian ere berdin. Ez dakit, erabiltzen ditu kode batzuk, erabiltzen dituzte kode batzuk, pixat baita, salseo punturi daukatenak edo behintzat badakitenak audientzia engantzatzen, eta iruditzen zait hoi oso garrantzitsua dela. Ze hemen guk kontsumituko nuke. Hombre, Eta kontsumitzo guz. Kontsumitzen Noski da. baietz. Bai. Eta entzuten izan aurrekoan Iban Fernández, Iban Iban Garziakin, gutarraken movida, tal. Bai. Nahi, kontsumitzea asako gustatuko Bai, litzateke. niri Edo zuzentzea. zuri, niri, Sabes? eta Bai, edo danoi. esango nuke gazten euneko irurogeita Eta marrari bai funtzionatuko behintzat. luke, eta behar bada ez telebistan, behar bada igual ez du, Baina baina primeranen igual bai. primeranen bai. Bai. Ote beste plataforma baten duten bezala, ba igual, plantatu behar da gutarrak primeranen. Osea, Adibidez, Igual planteo bida. esan nahi Bai. dut, eske, ja, gauzak alatzen nahi dira, edo YouTubeen, esan nahi dut, Edo telebistan ere, egiteko Baita. apustua, ze Bai, egia da leike, eta gaztentzako ikusi ETV baten gaur egun limbo ez bada, barkatu nik ezagatik, Porriro zorionak, asko gustatu zait eskerrik eskeinua. asko. Falta dira gauzak, hortaz, bete behar da, Baietz. moduren batean. Baina, horregatik, konektatu behar da, gazte jendia telebistara berriz bideratu Hori behar da. Osa, nahi iruditzen zait, produktu onak inbar diala, eta, zeba zitzein Amaia Montero eta hombre. Kaietanaren movidas Ez que benetan, bai. euskeraz. Bai. Ba, oi, Ez que hoxe irratien falta iten da. da, gun iten da, Bai. baina gero, telebistan ez da hitzeiten. Osa, bi batzuekin ez dute hitzeiten Amaia Montero eta... Ez que Baina daukau zeba ez. oso gizarte, daukau oso... Leire Martinez daukazu gonbidatu bezala hor, Eta eta ez dion- zeba ziozu galdetzen Ja. Amaia Monterotaz, bale, ulertzen Bai, baina... Ze? Ez que da oso... Ni askotan aleginduna, diskutitzen hau, jente askoaz, baina ez que jente bada oso puristi eta oso... Vale, ados. Oso hori zen da bera bertoko azteko igual, esango zuen bertoko gauzak, komentatu Vale. guzela. Kilometro zero. Kilometro zero, Vale. vale. Azteko igual hori. Izen leike esan aldutzuen argumento bat. Gero igual, esango zue, eske inon bizitza pribauetan sartze hori Vale. baskotan entzutot. Vale, ados. Arriskutsua da, difamazioa, Bai, bai, mila ados. movida daude. Vale, bai. baina eske esaten gauzena da, hemen ba askotan neitxeu, eta bueno, ez gatrebitzen Ez gaitu prentsar. inork salatu momentu. Prentsar, bai, baina pitiduki pintxo guztiako. bai. Hemen Ja. pitiduk egongo espalitzez, eta nik esan dutena da, Orduela ostras, gutxi kasi Ah, talde bai. bate... Bai. Bai. Esan, ostras, parka? Nik esate dut, ostras. ai, ez dakiz adakuna zen, ez, ba, esatotela, joe, errespetu mantentzogun bitxartin, guazen saltza pixkate mota, ez? Bai. Osea, eske, gero Euskaldun oze, beste plataforma batzuta junbiga konsumitza benetan egune, hemen ez duguleko topetan. Eta hemen alegintza gaelako super zuzen, super ez dakit. Bai, eske hori diskusine 50 mila aliz atetzen den diskusioa da, baina eske hor Beti. jarraitze deu. Torne zait, zer dauka txarra Amaia eta Kaietanaren movida txorra hortaz, Ez ebez. euskerazko tertulia bat itia. Benetan hain da jebia, Ja, ja. benetan hain da, tontakeri bat iruditzen zait, eta horregatik batzutan da, como, horrelako produktuak oso denostatuak daude, hemen, baina gero kontsumitzen ditugu. Eta erderaz kontsumitzen dira. Ez Hor goxoa. da, en plan, ze bazin dugu itzein. Ze, tamen dator, nere, pixkat, leheno aurretzen izan proiektu baren movida, Vale. nei hor, adibidez, gustatuko litzateke, adibidez, ze ja, proiektu bat martxan jarri nahiko genuke, Ah? eta hor, adibidez,
nik zu ikusten ditut malen, reportera bezala, imaginatu. Hombre. Irunen Amaian portalian, hau gertatuta geho, Irunea jutea zu, kaietan azjantzita, barkamen askatzea Amaiari. Eske malenen bizitza da hori. Osea, Bueno, a ver, Ulertzi dazula zeba nik usten deuten, bueno, zuk limbon gehatu, zu limbon. nuke haure bai, baina egia da malen elekua dela. Baina, zu limbon, nik uste dut Marta Riesgo bezala, Deitzostien Marta Riesco, baietz. Ez duri? Deitzostien Marta Riesco gora biozak enobenin. Bai. Hori xenokelako. Nik uste zaitut, olako formatu batian, Amaia Monteron portalian, itxoiten, aber Amaia teatzen da. Nik egin esan, saltako eta entretenimentuko dana, nik ingo neuke oso gustora. Bueno, eta informazio ebraut, danetarik ingo neuke. Eta gustora ingo neuke hori. Claro. Hombre. Osa, esan nahi dut, netzako da, eta itzen da badiez, Ibone eta Lainekin, olako formatu batek ingo bagenu, zu horreotaneko genukelako. Ja horreatzen izut, atako balitz, baina esan nahi dut. Olako formatu bat, eske, ni kontsumentuko nuke. Baina, iruditzatelako euskeraz gainea, guai, katxondeorako, ez zertan izan behar norbaitekin sartzea. Igual da, rollo, Irunea jutea eta, zirutza izu, Amaia eta kaietan movida. Tontakeri bada, baina esan nahi dut, guazen, errealidadea, bizitzea, nahiko, komplikatu haukau, politika kontutan, guazen pizkat deskojonatzea edo produktu harin eta divertigarrikitia. Hor, igual ikustaten gauza bakarra da, hoxe, igual, eneukela bezain beste zentrauko kanpoko gauzetan. Igual bai, ondo da hori buruz berra itxi, baina gero igual bertoko hori gauzetan. esan nahi duen, porque adibidez, Amaia kaietan aleire ezakizzer dena delakoa, nik egia da, nahiko Espainiarra ikusten dudala, baina zuek imaginatu dela hemen Euskal Herriko bi pertsona oso famatu, Euskal Herrian, adibidez. Adibidez. Komentatzen dugula, iatuta daudela, ze pasaden haien artean, tal. Ostras, niri hor bai ingo litzaidake pertsonalki apur bat gogorra komentatzea. Baina da, atea irekitzea. Claro, baina ez dene komentatzen genuen, hau oso txikia dalako. Ez que hor ez daketa dozen golitzak ezen eure. Osa, dinot, amengo genti batzutan oso hermetiko. Horregatik esan izuet, nik irraten komentario inunean euskal artista bati buruz, etzunla ondo hartu, askotan sensibilidade kontu dira. Baina, ez da inbeste salseo edo harreman, bera, artista honekin dago, baizik eta eguneko albistek edo... Zeiritzi ez horren ingurun, edo de repente, mozurrotzea zerbait, eta, oza, nire saldametik eta gustatzen da hori, nolabait, eguneko albisteari buelta bat ematea. Osea, ez da inbeste... Esklusiba, bera, oliatu azakenekin, edo Zeitfesten artista... Claro. Horre ere, eske edukia egon badago. Eta gero, bai, hombre, deuela. Eta trataera da asuntoa, gubaki guzti trataera mamartzaio noni, oza, modu errespetotik beti. Hoi da, baina nik uste kontsumitu daiteke euskeraz eta superdibertigarri egin, eta inor molestatu gabe. Eta norbait, iraintzen bada, molestatzen balen bada, etorra dadila, programara, eta barkamenak esan dut. Jarraitzu bigu sortzen kode diferentik ez tinek bakarrik informazioi euskeraz. Osa, hori izango litzake laburpenaz entretenimentuan barrun be, pilo bat, azpi entretenimento, mota, programa, formato, daz. Realitiak, bai, ez realiti dagoen euskera. Ez realiti bat. Baserriaz egon zanean, baina hor guai egon zan. Eta sortu zan, lehenengo edizioekin batez ere Kriston estoa, Kriston pertsonajeak Natalia, WhatsApp. Eta gero gukaztean, gaztean genio, segone, gaztean genion rollo Natalia zentsurari gabe. Eta zan como sozialite moduko bat rollo. Jak txio negatiboak erantzuten. Horren, zan como, hostia, eski, gero jendeak kontsumitzen zuen. Horren, aigea ja pertsonaiak sortzen. Ze, hoi da guk, ez ditugu zertan, Espainiar estatuko pertsonoiak hartu behar. Bertoku. Guk sortu behar ditugu. Hori da. Baina, karo, ez daude. Osa, ez balen bada, horretzik dazu. Bai, limboko kolaboratzaileak, bale, baina. Hortaz, aparte, oain, zein da hola pixkat, bazta, o... Ez, Euskal Herrixen falta. Ondino, hau hasi besteik ez da egin. Argitxi daigun, hasi besteik ez da egin entretenimentu euskeraz. Bale, eta atala amaitxu, egin da. Atala ez, sekzinoie. Lehenengo partea. Lehenengo partea amaitxu da. Oin, arrosalire goiz. Arrosali. Gastroenteritiza baino kerragoa den robot. robot. Vale, Alesito. Venga. Alex Kalestrik. Arrosali daukeu. Bai. Arrosali gure kolaboratzaile robota. Eta dauke mesutxo bat zuretzako. Ui, a ver. Eta proposamen bat. Ui.
Hola olita padirita zelaik zamatxi, eresun nuebon. Alex Padilla Googleen sartu ostean futbolaria zarela irakurri dut baina pentsatu dut. No las pega nada. Eta orduan bilaketa sakonago bat egin dut, eta ikusi dut Lamine Yamalen bikotea zarela. Eso tampoco te pega chavalote. Eta orduan Google alde batera utzi dut, eta zure Instagramean sartu naiz kotileatzera. Itzela akazu txapifly. Baina behintzat nire izeko ezagutzen duzula ikusi dut. Lidia Lozano. Ni ere Rosalinda Lozano naiz. Baina tira, kontua da gaur Alexito bonitito jolastera etorri zarela. Beraz, guazen astera. Hemen aurreran, 30 pertsona osaturiko herri bat aurkituko duzu. Bezeterria deituriko herri honetan pertsona ezagun asko bizi dira, eta bezeterriko testa egin beharko duzu. Herriko pertsonaiekin, galdera batzuk erantzun beharko dituzu aitzi eta malentzirekin. Me explico fatal chavalas. Baina ulertu duzue. Agur Padillita Kakita, eres un pegotzito pero aún así te perdono porque con esas gafitas que tienes eres muy guapito bonintito guarre machi. Aupa la verita, hostia. Aupa altuna eta aupa elordio kauen dio. Honena da. A Rosali, hau esazu pelotarixen kontra esan dako hainbeste gauza igual kompensetako. Ez que ez dakipa. Honek deluxe badauka, Honek ez askoak izki. Bai. Hemen egongo da herri bat, 30 pertsona zesatun, 30 ez dakik guzti. 30. Vale. Ia, Rex Txakurra. Vale. Aristoteles. Joseba Azkurdia. Vale. Cayetana. Maialen Iriarte. Vale. Autobus magikoko irakaslea. Ai, kizkurne! Fermin Muguruza. Vale. Bituko, Maria Pomboren aita. Ez zait interesatzen, zero, Maria Pombo tarrak. Niri ez, baina, bueno, el tipo Bituko da, ez? Niri Maria Pombo. Bituko. Maria Pombo lukek me gustan, bera, Bera etxatun doko Papin. Benito Lertxundi. Vale. Bárbara Rey. Macoque a la calle. Macoque a la calle. Taylor Swift. Vale. Maciel. O sea, mixao. Tamara Falcó. Uf, es. Kaina Kai. Vale. Andoni Calvo. Vale. Ivonne Fer. Vale. Eta Shizuka. Ai, Shizuka. Vale. Orduan, galderak urrengoak dira. Vale. Zuk aukeratu behar duzu, vale? Nor da bezeterriko faltsuena? Wow. Ai, Dios. Begira, salseo gehiago ukitzeko, bakizu zengo deun? Badakiz ere egin behar duzu. Zengoet. Ez, bueno, egin. Zer? Euskaldunak bakarrik utzi. Aristoteles, Maciel, Tamara, Rex, Cayetana de fuera, Taylor Swift, Macoque a la calle. Jakinda karriko gehituzki euskaldunak bakarrik. Ya está, hola ya. Eta, Papin. Etzen uten nahi. Bai, bale, Bárbara Campoa. A tomar por culo. Ala, Papin, fuera. Hemen, Papin, agur. Vale, hola ya. Vale, oin jasuk erantzun ordu. Shizukare, bai. Urrengoan abixatu Shizuka bale, eta kanpora. horretu. Bueno, gutxi daude. Horretu tinta eta papera. Bueno, ez baina perfecto, ze bos galdera daukeuz. Claro. Vale. Lehenengo galderi, Padillita nor da faltzuena. Wow. Honetan argi daukat. Fermin Muguruza. Vale, Fermin Muguruza. Aia, Faltsuena. zergatik da faltsuena. Ba, beira, esan zulako kontzertu, bira bakarra edo despedia egingo zula kontzertu bat, eta gero de repente bi garnatea zan, gero de repente anuetan, gero ez dakizte, eta gero de repente bira mundial bat indu. Non dago kontzertu bakarra hori? Osea, esan nahi den, netzako da, faltsua zentzu hortan. Osea, esan nahi, gaina, aiz bakarrik, eta gero, baita Euskal Taldiak, eta hoain dago moda hori, bagoaz, beltatuko gea, eta eragartzen dugu. Bai, hori erixe da. Ya está, stop. Horregatik aukeratzen dut Fermin Muguruza. Ados. Vale. Zuek? Nik aukeratuko dut Andoni Calvo. Jakiot. Andoni Calvo. Ui. Hombre, ez dut zaitxutela Hombre. kopitxin. Baina ados daude. Ez dut ezautzen nahi beste. Zezentzutan. Porque badakit faltsua izateko gaitasuna daukala. Kazetaria da. Bai? Kazetaria da eta kazetari batek batzutan gauzak lortzeko apur bat faltsua ere izan behar da. Bai. Eta badakit Andonik daukala elegantzia oso faltsua izateko. Vale, oso ondo. Hoi da, vale, perfecto. Listo. Oso Baina, ondo. bueno, Andoni esan nahi dut nire irakasle izan zen, Ah, bai? bekadun egon nintzen albistegitan, eta bueno,
Berak erakutsi zizkidan gauza. Nei, Andoni Calvo asko uste zait pertsonei bezala baita, eh? Osa, esan nahi netzako beharrezkoa da, bai, ulertzet totalmente ados no esatezunakin, baina pertsonei bezala ere netzako guai dao, ze, bueno, asko bai, joku moten dago. Antolatuzion bere buruari. Bai, kistone urte bete jaixea. Bueno, baina horregatik izan dizu, ez, egure programa komentatuko gure. Bai, oso guaiango litzake. Ulertzu eta Andoni Faltxune, Andoni Calvona esatozune. Ados egoneike. Baina ja aukeratu behar duzu, cariño. Baina igual esango neuke Joseba. De qué? Ez dut ezautzen, Ez dut ezautzen. Baina ez dakit kirolari xeketa batzutan emotoztien vibes. Hombre. Ez dakit. Oso formalak bestela diala eta gero. Baina ondo batzi gusta. Ez dakit. Vale. Ondo batzi, vale. Bai, pixkat bai. Bai. Badia. Eta ez doi etxarreta eskurdia, majísimo fijo, baina euskal pilotaria berdin polaria. Urrengo galdera, zein da? Nortzuek sortuko lukete sekta bat bezeterrian? Wow. Nik amen argi deuket. Nik amen argi deukaz, sekta bat nortzuk sortuko leuken. Nitzako argi eta garbi hartu. 3 pertsonak. Benito Lertxundi. Ibon Fernández eta Fermin Muguruza. 3 batera. Sekta bat. Zergatik? Ikusi txoi. A ber, ez dakit. Benito Lertxundi... Beitxu, Fermin Muguruza ikustot oso beran ideen alde burrukatzeko da, Vale. Igual hori asko profundizau ezkero sekta, sekta on bilakatu leike. Ibon Ferri ikustot, sartu leikela, afan hortan be, bai? Fermin Muguruzaz laguntxuen, eta sartu leikela. Eta Benito Lertxundi... nik esan, oin ez teuka adibidez musika ez da dediketan oin, ez? Ez, ja, erretiratzen. Hori deuke, piloa denpora deuke. Ya está, libre batera. Eta dituko litzateke FBI, sekta hori. FBI? FBI. Ah. Claro. Fermin, Ibon, Benito. FBI. Vale, nik kalbismoaren alde. Nik uste sekta LGTBI bat izango zala, segurazki. Nik uste jokuan mango luke larri hortan, eta kalbismoa saneten bestela beharrezkoa da. Eta, kalbismoaren alde. Sekta ona izango litzateke, Bai, sekta ona, Sekta onak. Esago izut, kopiatu dizut, adosturarekin, horrekin geratzen naiz. Bai, listo. Bai. Venga, urrengoa. Nortzuk izango lukete polimaitasunezko harreman bat haien artean. Wow, interesgarria. Ai, ama, men igual. Beraien artian. Ni badakit. Fermin, Maialen iri Wow. Ostras. Eta 3. aukeratu beharko banu, eskurdia. Ai, Dios. Eskurdia, bai. Osa, 3 aukeratu behar dia? Claro. Vale. Bai, polimaitxasune, bai, bi baino gehiago. Bi baino gehiago. Bai, listo. Eta uste dut ez duela azalpenik behar. Vale, nik badakitia neria. A ber. Kainakai. Pentsat, padegitas a 2 novelas que aquí ya sin zumbi eso izan. Eskurriat. Oh, wow. Bai. Eta. ¡Hombre! Ya está. Ni a dos, ya está. O sea, emendo. Superados. Ibon, eskurria. Eta kainakai hor. Ya está. Netzako hau da fantasiat eta honen alde. Ados nago. Vale. Eta urrengoa. A ver. Bezeterriko zein pertsonak antolatuko luke Doraemon alkate egitearen aldeko manifa eta egingo luke manifara aurpegia urdinez pintatuta eramateko apustua. Apur bat random galdera hau? Bai. Baina bezetarrian alako gauzak pasatzen dira. Bai, igual Maialen. Maialen, Honek politikari moioan ez dio. Claro, honek ez, baina hori esperientzia duke. Claro, darron igual, erretiratzeko, ara jongo litzateke bizitzea, politikakin jarretuko luke, eta esango luke, bira, txiki, nire garaian ETV aurkezlen nintzanean, hor Doraemon emititzen zan ETV baten baita. Doraemon alkate. Gaur eguna baino lehen Doraemon emititzen zan, bira, Doraemonek merezidu bere lekua, bere unibertsoan, eta arrogatik, Maialen. Vale, oso. Vale. Ostras, igual a 2, Ni kainakai. Ez da Maialen ados nagoela, kainakai, bai, sin más. Ez dakit zergatik, baina bai. Ai, bestelan egixeran Andoni Calvo imaginetote.
Esaten Doraemon alkate, porque ya estoy harto de todo. Ez dakit, ez dut ikusten. Gehiago esango luke Melody alkate. Bai, Doraemon igual... Melody, sí, Melody, cantante. Una di pasada. Bai, gara horako... Bai. Doraemon ez dut ikusten. Miki, beha oso Disney zalea zen. Bai, hori bai, egia da. Beha Euro Disney. Bezeterriko zein postuko litzake pila bat bezeterriko beste bat ezagutzeaz. Kainakai igual Benito Lertxundi zautziaz. Bale, bi pertsona ezagutzea. Nik esango nuke Kainakai Ibon Fer ezagutzeaz. Osa, ezagutzen dira. Bai. Baina, bai, nik uste gaina oso ondo konponduko lirateke biak batea. Bai, nire bai. Ados. Bi hauek. Osa, a ber, goatu, Eta ezagutuko liratekela, eta ondoren... Vale, osea, Kainakai eskurria irazagutzen, eta orduan, osea, fikzioan, Gure fikzioan, bezeterrixen, claro, bezeterrixen. Beramen, monigote bezala, sabes? Bi hauek, elkarreko liratek, de repente, Ibon berria izango zan herrian, iritsiko zan, eta orduan, ai, joe, zen mutil guapoa, bere bikotia, tal, bere errekitoa, eta orduan jaur, poliamor. Claro, Polimaitasuna. Ados. Eta orduan jabez, dena borrobiltzen dugu. Ados. Ai, me encanta! Nik irudikatzot, Kainakai, fit, nere herriko neskatxo maite. Bueno, oso nabaita, Nere herriko neskatxo maite. Eta postuta juergako kanta batin. Hala. Vale, listo. Listo, bezeterrixa maitxute. Oain ja etiketatu pertsonai guzti hauek, eta jazta saltza hain daukau. Salda badago? Etiketa bimos? Bueno, zarratzo Rosali, eta bueltan gatoz. Venga. Zer diogu, zer diozu. Bueno, bueltanga. Listo. Eta jatenari. Ondo, jan. Ona data. Beira, Ia. Zer? nik gauzat ekarri zuet erakusteko. Vale. Hau da historia, Vale. Urdurinago! Ai, ama. Detaisti, gure gombidatu detaista di. Ikusten zuen, zer gartzen, Miami Beach. Miami Beach. Miami Saldamin egon Beach. zineneko... Ai. Broma. Beira omen goran. A ver. Ezin dut zineztu. Millones de besos, Lidia. Con mi... Beira ben. Con mi Con todo mi cariño. Con mi cariño y respeto, Matamoros. Ay, ama. Con todo mi cariño, Kiko Hernández. ¡Un beso, chala! María Patiño. Osamo Víctor Sandoval. ¡Ay, ama! Con todo mi... Con todo mi cariño. Vale, un vale, beso vale. Terelu. Campos! Ezio zinez tu. ¡Qué guay! Kontau, ja, Hau guai. Miamiko esperientzia. Hau heavia da, Kontau, ai ama, oso guaie. Honek milioiak balitu. Hombre, balixo itxule. Da, kamiseta bat, behaiek sinatuta, eskatu nien sinatzia, recuerdo modu neukitzeko. Patiño, denak hemen daude. Bakotxai buruz galetu nahizunik, iaz lan jaustatu zen Ba, doriana. begira, netzako izan zen, kriston aukera area jutia. Bueno, ni Madrilen honitzalako bizitzen, eta gero hortikan baia produktora ezagutzen nun, baina ni hemen bizi nintzen, ja, de hecho, tabakelera neon lanian, claro, kulturzentro baten, dena serioa, tal, da, de repente, rollo, haizu, uztailen jongo zinateke Miami eta Mexikora salvamekoekin? Esan zen como, what? Claro. A ver, osea, eta orduan ba, jonitzan, eta ia esan superguai. Bai. Dia, telebizan ikusten ditugun bezala. Buah. Imaginatzen Ez que dute, neuko. errealak dirudite, bai. Pasada bada. Bai, Egia da asko edate dutela. Bai, Osea, Baina eran baripolak akudi, ez? Bai, baina ez dute deskantzatzen. Osea, hau da rollo, asko 10 egun izan zian, 10 egun oso potente, tal, gainera zen como ordu pila grabatzen, eta ni ere nintzen sare sozialak eta dukeak eta grabatzea, eta behekin eta gauzakitea. Eta, beha egiten dutena da, karo, gidoi badao, lantaleak prestatzen duena, barrio, jongo geha, Bikito Sandovalen etxea ikustea, edo zegiz eta tal, baino, gero hor gertatzen dana, Bai, auskalo. eske, gidoia apurti dute. Bai, ze, kero, behaik ez dakit noa dijoazten, gero ja susmoa dute tal, baina gero, subtrama asko daude, grabaketen ondorioz, hau da, adibidez. Tereluk ordu terdi gehiago pasatzen dula makillajen, Bai. Belenek baino, edo Belen, berandu dijoala, makillajera, Terelu berandu dijoalako. Belen kabreatu iten da, eta jondera, besteen gana kontatzea, Terelugatik, nik ezinetin, nire egiten horrazkera. Eta orduan, hoia da, kabreo bat konstantea,
eta ja, aserre hori eramaten dute gero grabaketetara. Edukia da. Edukia da. Horren da, como, inoiz ez dakizu, ze gerta egiteken. Eta horren da, behek ez dute eskantzaten. Gelituko geha ordu erdi, dijoaz, hoteleko, hoteleko mai batea, eta jastentzian eaten. Wow. En plan, gelara jun beharrian deskantzatzea, edatea. Eta horren, karo, ordu erdiko geldigun hortan, de repente astentzian, karo, subtramak sortzen zen. Baina, horre redaktore bat egon behar zen? Horre redaktoreren bat egoten zen enteratzeko? Mikrofonatuta zeuden. Ostra, eske orduan denpora osuna, karo, reality bat. Reality bat, eta gero, emaitza da, dana, baino egia da, behek ez dituztela, mikrofonatuta dijoaz beti. Eta, nik flipatu nun, ze Lidia ezagutu nunean, lehenengo Madrilen aeroportun, de repente, etzun kafe bat gozaldu, eraman gintuzten gozaltzea, eta, ja, birra bat zeukan eskutan. Broma! Zizatozu, armosetako! Bueno, Lidiak eta denek, eta ardo txuria, eta... Claro, horregatik da importantea, joan zenean, Ana Gerraren ezkontzara ez zegoela alkoholik, orduan bera en plan de, ez dago alkoholik. Baina, eta, nigatzen ez, ni Terelukin mozko. Claro, nik 10 egunetan beraien, dizkietasuna lortu bar nun, gero nik alik eta duki gehien eskatzeko, zenik esatzen Terelu, erakutsi gazu, gozen eta get ready with me, txelokin, baina, claro, eta hoi grabatzeko nik txelo lagunen Claro. Ez da rollo, erakutsi gazu zure txaketita guztik. Claro, eta hortako, mozkortu barbalen badet, mozkortu. Esfortzu bat balin bada. Eta ron, hoi pasa zitzaidan, adiez, Terelukin, Terelu irabazteko, behakin txupitok eaten bukatu nun, eta gero, beha laguntzen nion, hotelea bere gelara, rollo, ze beldurra maten zion astensoren negotziak. Osea, tabakismoan sartu ziren bakarrik Terelugatik. Oida. Baina gero, lortzen una zan, urrengo gunean, aprenda a hacer una maleta con Terelu. Edo, nola, claro, zan, eduki garri bat, realityarekin alderatuz, ez, pixkat beste eduki mota bat. Eta horren, olako pertsonea dira. Nina jo jakin baina zelan jaustatzu zen, ja ez hautute 10 egunetan, adibidez Kiko Matamoros nahi neuke jakin. Itxoin parkatu, esan dugu realitatearen izen burua. Sálvese quien pueda. Sálvese quien pueda. Netflixen. Oida, ez dugu esan. Sálvese quien pueda. Kiko Matamoros ekarritu ninduna, sako, oso inteligentea. Mori gertotzen. Asko irakurtzeu. Bai? Bai, politika zera asko daki. Horregatik zaizut, badala, pixat gaina kordura daukan pertsona bat, eta oso ondo lertzen du telebistan rollo, hau da. Beak badaki, malen xirikatu barbalen badet, malenek kriston eduki emateko, malen xirikatukoet, ze badakitoen grabaketa floja da bilela. Horren beak badaki, tekla hori jotzen de, Belen izterbait esango diot, Belen berotzeko eta ordon, Belenek urrea emango digu. Horren bere, lana ere bada, pixkat beste kolaboratzaileak eta, berotzea, pikatzea, bai. Niri bentsantzate tarteka askotan bentsatu izate matxistatxu dala. Ez. Ez, Ez. Ez te diru itzen. Ez. Markatu, mikrofonoa. Itzegi mikrofonoa. Eta, claro, eske, basuken eta ena konturitu. Eta adibidez Belen Esteban ze bentsantzatzu. Nei asko zendu zian. Bideo batzu dauzkat beriak rollo, yo te cuido, porque lagun badaukau produktorakoa, eta arrunbeak zantzian, cuidame Alex, que vas solo, tú no te preocupes, que yo te voy a cuidar. Pegatzen diola, hola izatea. Super zentzaia, nik asko eskertu nun, zezan como, claro, denak zian, programan lanin zuten lantaldea zan, eta gero nintzen externo bakarra. Horren zan como, a ver, nola ratatziaten, super ondo, eta belentzan rollo, asko, mozkortzan nian tola, pues está como, frutona, o ez, la pixkata, arrotuta. Hubiera sido. Edo horren da, zondo nahi zen zuzaintzen, beha sentietezan nera ma izango baliz bezala. Baina, oso grazioso izan zen, ze, ja, lehenengo momentutik aireportun, topatuzun mezu bat, de, cuida tu madre, olako zerbait, mezuren bat, eta zantzian, Alex, botella zu argazki bat, zen ere alabari bidali nahi diot. Horren karo zan, bera alaba Andreita komete el pollo. Horren zan, netzago surrealista de, oza, hain naiz Belen, argazki bat ateatzen, Andreita bialtzeko, edo junginan Victoria's Secretea, junginan Miami, arropa ostea, barruko ropa ostea, Andreitari eta Alejandra Rubiontza. Horren karo, netzago zen, como, oza, ze hain naiz. Ze fuerte. Miamiko Victoria's Secret baten,
Terelunkin eta Belenekin, Victoria's Secret baten, beraien alabentzat barruko arropa egosten. Ze momentutan bizitzak. Sobrau. Horren, ez dago lako proiektuk hartu inbardia. Gero, oso ondo horren dutazion, baina esan nahi dut. Osa, ze suerte haukiet nik, de repente, olako proiektu bat ateatzeko. Osa, nik kontsumintzen un programari, de repente, han nao, behekin nao, zenek izango zian nahi, Victoria's Secret batian, egon itzale behaiekin, hoi egiten. Barruko arropa osten Andre itai. Sobra. Alejandra Rubio. Gezurra dirudi, osea, da fuertea. A ver, es que fuerti, osea, nik flipa baina de repente ikusen da bani neurekin zinez lesanan. Ostras, es que amengo badukeu informazio ekarteko, juhu. Karo. Hombre. Gero, osea, 10 eguneko proiektua izan zan, eta ondoen nahikoa. Osea, ez dakit guen itzuliko nintzateke Real Madrilea behaiekin eguneroko batitea, Ez, iruditzen zait oso potentea dala. Ba, hombre, eta... Eta labordu biherrin. Bai, hoi da, eta ni ez nago, pero ez doan jau eta labordu lanian euteko. Ja. Zen ez ondo azia, nago, izerdita. Ja. Kendu. Bai. Ya está, vale, ya está. Es que kriston beru da mene. Ya está, ez ez ni naiz jertxio honekin enulatea. Baina nik ere daukate, beroa egiten du. Vale. Ai, ama, bueno, vale. Eta Kiko Hernández, eta bi askena da gero ya nostalgisi buruz. Kiko Hernández, igual izan da, okerran natzako Víctor Sandoval izan zan. Bai, nik uste, beha sentitzala pixat, como lekuzkanpo bezala, inorek ez du la maite bezala. Ai, pobrecito, niri bati dira por bat penita, Niri be, bai. Bai? Nacho Montes, Nacho Polo. Kriston showa motatu zuen hor Miamiko etxe hartan, bizi zenean Nacho Polorekin. Hain jebia. Hain ondo pasan hon. Nola zen, bizi zela neska bat hil zela justo aste horretan. Osa, hori izan zen zine. Imaginatu, hangun dela, nik, Belenek eta ez entzuten barrari utzi. Ez que... En plan, hain da surrealista. Osa, ez entzutela, como, mesedez, osea, esan moztu ze, osea, ezin diot barrari utzi. Osea, de repente, Víctor azoratuta. Bat, horko Javia, aurreko azten hiltzala. Leslie, horrez garo. Gero, maitza, etzetan beste gustatu, Nik uste askoz, bai, gatonez pixat, como... Eta hor, bai, pena mandit emaitzak. Ba, exitoazuk, idau, ez? Bai, gero ez da beste edizoik egin, beste denbora lirik ez da egin, baino... Igual ingo da ondino, Bueno, hain la unora jundian programara, baina nintzen izan zen como kriston naukera. Osa, adibidez, Lidia iruditzen zait increíble. Ai, niri asko gustatzen zait. Niri bai. Txelorekin inun, zutani txelo eta maite zaitu. Eta arruin izan zamo, txelo, hau, euskeratu bardeu, una noche de amor. Ai, ama! Eta arruin, esan zian, venga, bai, euskera zingo deu, eta arruin da, como, bai, fantasia hori betetzea, gaztean sartu dira. Bai, telefonoz, Lidia sartu zen. Eta txelo. Lidia eta txelo. Eta txelo, Iboni esan zion, eres Ibon, como Ibon Reyes. Eta Alain esan zion, y tu Alain, como Alain Delon. Oso ona, tío. Oso ona. Orduan, bada, como, bueno, nik uste jende oso guaia da, oain kontaktua pixka alduet egia zan, baina nik uste noiz behinka bazorientzen diet, eta gracias, cariño, tal, baina, bueno, zenet, oso jende graziosoa. Eta Terelu magia. Ez dagan mobila, Terelu magia. Post bat jarri zian bere Instagramen, rollo, eskertzen, mi cariño y apoyo, ja, aspaldi, oza, karo, igual ez dorkituko, baina, en plan... Qué fuertea. Terelu, o sea... A ver, denak dia oso. Gracias por ayudarme a comprarle ropa interior a mi hija. Por ayudarme, por subirme al hotel. Ai, la hostia, tío. Zu jetxi. Es que... Aizu, Tereluk asko retzen du, Bai, eta eran beholan eitzen badabe. Duela gutxi. Nik alkola bakarrik ikusi, bueno, eta esto. Gero beste gauzak ez nitu ikusi. Egia da, zigarroa diozu. Bai, bueno, edo beste... Sustantzia batzuk, nik sustantziak nitu ikusi. Eta ez dakit, oza, nik eaten zutela, bai. Ai. Bai. Eres una de las mejores personas que me llevo de esta aventura. Gracias por tu ayuda, tu comprensión a mis miedos. Aizu, oso, no! Terelu. Txalo bero, bai. Terelu. O sea, heavy, Like emongotzen. Garraitzen baina like emongotzen. Terelu, vas muy bien, Terelu. Terelu, la mejor. Orduan, imaginatu, olako proiektu bat, olako zakartu inbardia. Ai, ama, bai, claro, bai ez. Bai. Vale, eta oin de repente, cambio de tema. Vale. Tema aldaketa ingo gu, eta nostalgia. Ez daukagu denborarik.
2 minutu, bera, nostalgiana. Nostalgiana... Ausarketa txiki bat. Azkar, nostalgia ondo dago, baino ezin gea nostalgian gehatu. Ni oso nostalgikoa naiz, baino ez gea nostalgian gehatu behar bizi. Osa, esan non, beti zu taldea, talako goztak beti buetatu dira, eta reenkuentroa oso ondo, abiez, olako produktuak itea, reenkuentroak eta baino gauza berrik sortu behar dira. Bai, nostalgia... eguneratu behar da. Hori da, nik abiez, nostalgiatik anitet, abiez, Facebooken sartzen naiz, Facebooken, recuerdos, horretzapenak atalea, ikusteko ze txorak iridazten itun duela 4 o 6 urte. Eta horren esatezu, ostia, ondo zaude bain. Baina nostalgia bizkat, esazintzea hor gehatu. Nostalgia onartzen dezu, eta listo. Batzutan emoto eskuzulan bultzadatxu gora, akorta gazosez da, aiz lako recuerdo politxek. Bueno, aurra jarraitxuk egu, baina horretzapen honak. Eta produktuak sortzeko garaian, hauen dena dala, ribaibolak eta dena dala, bai baino ez. Ja. Esan nahi dut. Hausatu barga, eduki berrik sortzea, eta bale, nostalgia ondo dago, eta nahiz benka, eta nostalgiak asko saltzen du, porque galba, oteko renkuentro batek, edo betizukoak, audientzia ja bermatzen dizu. Ote esazule, nostalgia itzela da 2017ko otea, ze. Zuentzat, karo. Netzako, ote bat. Bai. Karo, maite, eske generazio... Ai, jo. Ez bat urte dauzkazuzuk? 38 urten. Nengoz 37. Uste nuen gazteagoa. Ostra, Beti gazte, maite. Amaika zarraue. Amaika zarrago. Karo. Baina, bueno. Ostia, amaika zarrago. Jo, guri gatuaku edo niri behintzen bai gatuatu. Nostalgia, hau noiz baiten, benetan zabizu bai nostalgikoa izango da. Edo zuek derrepende esango zuen, ostras, duela 3 urte, beran lagaunden. Ondo dago, baina baita da, bizkat, impulso bezala hartzeko. Bai, claro. Beran lagaunden duela 3 urte. Jo, bauen, hobeto nao. Bai, hori esaten dugu, lehenengo... Horretzako positiboa da, baina ezintzea nostalgian bizi. Edo... Estankatu hor. Zer oso bali mazade nostalgian, netzako arriskutsua. Vale, amaitzeko esan geu, hau elkarrizketi preparetan eginela pentsetan, padik pilo bat bier diferente itxoitxu, egiz esan danako balixo dau, eta errepente, pasabako naitzean irudikatu gendule, zelan bidetan irudikatzogu padik. Hori izan. Eta bixok batera pentsau gendun, eta irudikatu... Biok batera, bideodei batean. Bai, irudikatu gendun, padi, heladero jantzitxe, amen, esapen bataz, holandez de, venga, jogurrezko... Asako gustatzen zaite lanbide hori. Jogurezko bateka ba. Baina gaina karrituakin, De hecho, nera ametsa beti izan da, olako gaztean sartu genuen behin, gazteako helatua sortu genuen. Urte horren bat zan, eta guri okurritu zitzaigun, Ibonek lan itezun Zarautzko laderi baten, bere garaian, eta orduan, ditu genien, etorriko zate karritoakin, eta joan ginen gazteako estudioko pasillotik, alfombra gorri bat jarri ziguten, hor zirkoa eta genulako, fantasia, jarri genuen alfombra gorri bat, eta torri zian Zarautzko heladerikoak gazteako helatu aurkeztea, eta karritoakin, eta zan, jantzita, eta zanon, es que heladeroa izango nintzateke super gustoa. Behitxu biberak noraino heltzen din, gope irudikatu gendule. Baina, zuei adiz, berintzaizuela hau bukatzen balien bada noiz baiten, heladera bezala sartzea. Edabez da, gauza bat esatetela, mundillo ontatik ja ospaiten balien bada, bukatzen balien bada. Claro, hombre, egia da gustatuko litzaiakela, bukat gehiago amen egoti, hombre, claro. Ezagutzeagatik, eta disfrutatzeagatik ze asko gustatzen zain nire lana. Baina bai, tokatzen denean, edo inkluso askotan, taberna batean, egunen batean tokatzen. Niri tabernan ez tozta ditzen egitxe esan. Edo gure etorkizuneko formatu horretan, zigaitezke, lehenengo programan, karrito batekin sartzen. Karrito bataz, bai, edo heladero eta heladerixan elkarrezketa batzuk egin. Zegerogia, fantasiaiek, zuk bete barituzula zure lanetan, esneet. Nera metxa izan da hau itea, beira, igualengo etena da, ezin balin badet, heladeri baten lanin, nire lanak ematen baita aukera, derrepente heladeroz monzorratzeko eta heladero bezala ateatzeko, hoi betetzezu. Lanian imarrezuna zuek, zuen fantasiak bete. Netzako da sekretu, nik indetena beti da, lanak eman barrita aukera, Justin Bieber bat ezagutzeko. Karo, eskemen gatu gara ezagutu. Justin Bieber ezautozu? Ojo! Hau ez izkuzik kontaukita? Hola, justo programa bukatzeko. Urrengo denboralin, los 40, Justin Bieber etorri zan. Gero ospaintzunian, Anneon. Ala!
Por zerto, oin oso txarto da, ez? Oso gezke dago. Bai, potxo Bai. dago. Baina horretzen zaizut, fantasiaiek lanak ematen maizu aukera. Bai, oizu limon zaudela, ez dakizte pertsonai ezagutzeko, edo ez dakizte gauza egiteko, intzazu. Hombre, hori azteko eta ona hola gonbidaturen bat priti datorrenean, Hombre. finito egiteko. Hombre, eta kontu zuen zuen Instagramekin, DMak, eta... Bueno, horrek beti goten di. Bai, Bueno, a ver, esan nahi Niri Niri ez da. Niri ez guapa. Bueno, vale. Hombre. A ver, Riñot, A ver, erakutsi dazu. Riñot, zuen inok ez dutzu Instagrametik idazten? Inok ez. Ni ez. Laikak bai igual, baina idatzi ez. Bueno, like edo Ja, reakzio a ver, bat, erakutsi edo... Bueno, atala amaituko dugu. Bueno, entzularen galdera lehenengo. Bai, entzularen galdera. Vale. Baitu nola datuen tema, Hombre! Ui. Ia. Habeitu justo ese notifikazio. The Wild Project. Entzulearen galdera. Baina, justo emoten dau, nahi txibili garela. A ver, ze galdera. Entzularen galdera daukegu, galdutu da bela astean, Gontzal Dorron, guazen entzuta galderi. Soro. Nekak, hau da nire galdera. Zein da Instagrametik jaso duzun mezurik edo proposamenik arraroena? Eskerrik asko Gontzal. Ze jatorra dan, Oso maju. We love you. Vale, Gontzale galdetzen dau, zein da Instagrametik jaso duzun mezu edo proposamen arraroena? Kasualidadea. Bai? Ba, beira, Madrilen bizinitzanean eta hor, los 40 principalesen neunian, claro, goizeko programan egiten genuen lan, eta hor oso Espainiar mailan gehien entzuten den programa zan, hor entzule asko genitun, eta entzule batek bidalizian behin DM bat, nire hautsakin berotu iten zala. Eta... Broma izango da. Bai, zera. Eta preste hola, nik audio batzuk behai bialtzeagatik kobratzeko. Ze? Esan mesedez egin zenuela. Tentsioa, jarria. Bai? Esan du nahin. Ez du nein. A ber, neupe ingo. Gaur egun ingo nuke. Bai! Airik neuke ingo. Bakizu zebaz du nein, beldurra asatu zitzea dalako rollo. Oen de repente tipo honek, gero, a ver, gu ezin nintzan inor. Baina zan, ostras, ez dut movida bat eukin egin presakin, de repente, honek txio bat iten bale madu. El locutor de los 40 envía este tipo de mensajes. Bai, bastante creepia da, bai. Claro, eta orduan, claro, nik esaten nuen, a ver, claro. Eta ez autu barik hori pertsona, bueno. Gaur egun igual egon nuke, ya, pasau de roskanao eta ya ingo nuke. Baina, momentu horri izan zen, como, ostras, olako proposamenak, eta gero esango dut lagun bati, iritsi zitzaio la proposamen bat, bere galdontzilok erosteko. Bueno, olakoak izaten dira. Olako badago, bai. Ja, baina beti entzutu guz, baina nik zuzain inorrestot ezautzen, Ba, nik bai. Nik bate bat bai, baina orain ezakit nor zen kontatu zuena. Ezakit, baina gertuko. Hori ben neuke ingo egiz esan, a ber. Ez que hor sexualizazio kontuak. Hombre, nik esan hon, bueno, no. Baina, gero imaginatu audio horiek bidaltzen dituzula, en plan, ahots morbosoa, en plan, bero, ze lotxa hori. Kriston lotzi. Osea, ze lotxa hori publikatzen bada. Ba, horregatik, nik esaten hon, bueno, a ber, 200 euroko bizun bat iten balen badit, ba, igual, berrintzait. Bai, gehiago, tu. Ja, horregatik esan hon. Gehiago. Bueno, ikustezu merkia naiz. Norbaiteko haineko balu mezu beroren bat, idaz ezala arreskalestrik, eta hor... Zemat, ipiniko zonke? The price issue? Ofertan, igual, bi audio bero... 5.000. Baizea, maitia. Baina, taula... 1 euro gaitxik ingo zen. Baizea? Flipauteza. Abertzen bat iristen dian. Flipauteza. Nik igual €1.000 gaitxik, bale, baina bestelan enoke. Bazen jolastea, idatzi. Ez, baina egin da taula bat, en plan, audio bat, 15 segundukoa, tal, 30 segundu badira, bikoitza. Oso personalizatua, tal, nahiko generala, tal. Vale, oso ondo. Bestuek enpresaria honak zaten. Gu beta dituzte timatzen. Bueno, ja bukatu deu? Ba. Nik gauza bat esan nahi nuen amaitu horretik. Hola, bomba botakoet. Toma. Hola, programa goran bukatzeko. Vale. Nik esango eten gauza akarra da, datorren urtean, 2026-en, eskontza, denok ezagutzen den pertsona bat. Badakit! Ai, ezin da esan, Ezakit, baina imaginatzen. Datorren urtean, euskal eskontza bat eukiko deu, baino, espero salda badago programa hotia. Itxain. Pistan bat emon leike, bat. Ez, porque argi dago. Ez que argi dago, baiet. Baina, bale, niri konta gero. Nik esango eten gauza bakarra da, Zer? unibertso ontako, osea, bueno, gaztea, tal, hor... Bai.
zerbait badator. Hau, espero... Datorren urteko salda badagon kontauko gu. Ua, edo benetan zabizen. Edo benetan zabizen. Beste gabe, jazta. Vale. Hortxe uste deu. Ja, Vale, lego ez ai, gara ama. egongo gonbidatuta. Osea, zuizan barzara. Ni bai. Claro, zuizan Bueno, barzara. lasai, bane. Bueno, Bueno. hori Lazarillo. bodira gero. Ona. Esklusibak ona, Ona. Esklusibak ona. Ai, ama. Vale. Hori da, jazta. Bai. Vale. Ba, baina jakin ez dela gaztea kontzuliak eta dena jakin ez datela, urten daukaula. Eta... Badira gauza bat. Hoi, ja, programa bukatzeko, bez? Hola, Itxain gozat, gu ez zelan bezkinak egongo inbitaute? Ez, kaso honetan ez. Ez. Hoi, ez dut uste. Ez dut uste. Igual. Ez. Urte bete daukazue. Urte bete dugu lagunak izateko. Lagun. Terepende, hola. Imagina zerain superlagunak. Oli! Hola. Bueno, Ale, eskerrik ya asko entzulei, Ai. musu handi bat. Hola, opari da- bizitza ikusi ez du, bez, hola, Bai, burutu listo. den. Eta eskerrik asko padita, bueno, opari bat. Hombre. Padillitaren zat oparia. Bai. Dauzkat asako katilu, Ba, nire benetan zabizeku. etxian, eta atako eta arrazki bat honekin baita. Vale, Ai, que oso bien. ondo. Jo, padi, plazerrutza izan da. Bai. Super gustora Bai. gogazuaz. Ondo Bai. goza. Ni primera. Lo Oso único, ondo. motzi gatuaku, idatzitxe gonkenan laurden abestu Bueno, ez esan. importa. Nik esan izuel, maiti. Es que sobra. Lasai, ze hau atakoa, pim pam pum pam. Bai. Eta ikusi zu? Total. Honek Bueno. merezi du 2.0 bat. Merezi. Urrengo Merezia, denboraldi. Horrengo denboraldian. Bai. Gauzatxoak. Eta gure programa balin badator, iten balin badeo, ba, zuek hortzen bartzat, Hori da. Iez kontzen dizenak etorten din bebai ona. Konteta da. Eta edo aurdun daun pertsona hori ere. Vale. Bueno, eskerrik asko entzulei. Eskerrik musu handi asko, bat. Karis. Aio. Agur. Agur.